Arluxetiztei entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza. Kulero, izena, hitz herrikoia da, eta pluralean erabili da, kuleroak. Emakumezkoen barneian jantzia, gerritik izterren goialderaino estaltzen duena. Elu jarriztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu kulero hitzarentzat. Azpiko galtza, pantaloi, kulot. Hainbat izteitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Jon retxeren ostiralak nobelatik, pasarte bat hartu dugun gaurkoitza testinguruan kokatzeko. Bigarren doinua ziorduko, berriro lotu zitzaizkion erakustaldiari eta alkarri lagunduz, bularretako eta kulero beltzakere ere erantzi zituzten, beti musikaren erritmoari jarraituz.